1973ko lurrikararen ondorioz, nazioarteko laguntzapean eraikitako edifizio brutalista singularrak dira Skopjeko hirigintzaren ezaugarri nagusia. Azken batean, Skopje Europako arkitektura brutalista modernoaren adierazgarririk onenetakoa da. Estilo honetako eraikinik zirraragarriena Skopjeko posta eta telekomunikazioen bulego nagusia da. Hain zuzen ere, bideo honetan ikusiko duguna. Ikusgarria da hainbat lekutatik ikusita. Kale, gotorlekuko dorreen altueratik, ondoko goze doltze zubitik, edo Vardar ibaiaren beste ertzetik. Tamaina erraldoia duen eraikin ezberdina da. Hormigoizko gaztelu gotortu baten antzekoa, erdiko kupula zorrotzarekin. Eraikin modernista, abanguardista eta futurista ere, noski. Bere egitura bi etapatan eraiki zen. Lehena, eraikin nagusia eta dorrea hartu zuena. Vardar ibaiaren beste aldetik gertu dagoen gotorleku batean inspiratuta. Bigarrena, erdiko zirkuluari eskainia, lore edo insektu brutalista gisa deskribatua. Egitura osoa hormigoiz altzatua dago. Lotolore baten itxura hartuz. Irudi horren bitartez, 1973an hiri oso astindu eta suntsitu zuen lurrikara ikaragarrien ondoren, Skopjeren berpizkundea irudikatu nahi izan zuten. Azken batean, Jugoslaviako brutalismoaren eraikinik ikusgarrienetako bat da. Hiljadu riječi oko mene plove i ko me ne zna, ime mi zove i svi su lijepi ko na badnje večer, a vani ljeto odavno teče. Samo me tvoj dodirne glas, ponovo lažem sebe, vjerujem u nas. Budi mi dobar, idi dok mi se srce stidi, dosta sam ljubila, gubila, sebe ubila. Da si med, ja bih tebe stavila na ranu dok sunce topi. Let, daj meni jutra sretnu svodu. Da si med, lijek, ja bih ruke podigla do neba, ali ti si samo grijeh, a to nije ono što mi treba. A to nije ono što mi treba. Hiljadu lica oko mene ljudi, svako mi nešto čarobno nudi. Ne čujem, čujem se kroz maglu.